Amaitu da ariketa. Egin dugu. Zenbat izan gara Elgoibarren izena eman dugunak. Zenbatek aukeratu dugu aho bizirrola. Zenbat izan dira belarri prest. Ikus ditzagun Elgoibarko Euskaraldiari lotutako datu batzuk. Bigarren edizioan entitateek ere era aktiboan parte hartzeko aukera izan dute. Zenbat entitatek eman dute izena ariketa egiteko? Zenbat arigune sortu dira Elgoibarren? Zer eman digu Euskaraldiak Elgoibartarroi? Eta zer eman diogu guk Euskaraldiari? Gehiago, gehiagorekin eta gehiagotan egin aldugu. Zein helbururekin eman genuen izena Euskaraldian? Bueno, ba, nire helburua izan zen, azkenean euskeraz gehiago itxia, ze normalian nire etxian da ez dut erabiltzen asko, eta bueno, ba, nire helburua izan zen, ba, gehiago erabiltzia batez ere. Bueno, nire egitza zen nire egunerokotasunan euskeraz bizi naiz, baina Euskaraldi honetan izena eman dut, batez ere, igual, ni euskeraz, konversazioa euskeraz azten deten pertsonekin eta beraia gazteleraz erantzuten dianekin euskerari eusteko. Yo soy extremeña, llevo aquí 3 años, casi 3 años viviendo, y desde que vine me llamó mucho la atención el tema del euskera, pero lo veía muy complicado, pero me decidí apuntarme por aprender y por poner de mi parte. Sí que es verdad que es complicado, pero la gente es muy agradece mucho que pongas tanto interés como ese esfuerzo, porque no supone mucho esfuerzo al venir de fuera. Ni nere buruari bi helburu jarri nizkion ariketa honen hasieran. Bat zan lehengo hitza beti euskeraz itxia, alde batetik parekoa jakin deixan nik euskeraz nahi dutela, eta beste alde batetik euskeria berantzako ere badala ulertu deixan. Eta beste alde batetik, ba, eguneroko harremanetan, ba, beti ere gaztelerara jotzen deben inguruko hoiekin, gero eta geixo euskeraz harremantzia. Nire asmoa zen, gero eta geixo euskeraz egitea. Kostatzen zaite delako, normalki erderaz egiten dut, eta hori nahi nabanik lortzia behintzat. Jente euskaldunakin, hainbat denpora gehien jarraitu euskeraz konversazioa. Ze askotan, inertzegatik aldau itxega. Bete alditugu geure buruari jarritako helburuak. Bueno, orokorrean esan bila dut lortu dutela, euskerari eustia eta guzti baino erreza guain jatala, segisa dare oso persona gutxi zeudela ba, hori gaztelera zerantzuten zeiatenak, eta ezin nuan igual konversazio bat euskeraz izan, baina egisa esan lortu duen ere helburua pertsona danekin eta oso pozin hau. Betiko euskaldunakin, ba, erretzadek helburu betetzea. Lortu dutena da gelakideekin da euskera geixo itxia, eta bueno, ba, hori eta azkenean euskera geixo erabiltzia. Lortu dutena izan dela lehengo hitz hori euskera zitxea erraz itxea eta aurrekoa ezautzen ez dutenean eta harreman zar bat ez dakatenean berakin. Nik uste dut ondiokan bada jendia jende batzukin beti harremanak eukidegula gaztelaniaz eta zaila da euskeraz hastia, baina, bueno, lortuko dut. Al estar aprendiendo euskera, lo que más nos conviene es ponerlo en práctica, que es lo más difícil y es donde nos sentimos más limitados por vergüenza o por miedo a meter la pata. Y pensé que al llevar la chapa de Belarri Press daría a entender como que la gente pueda y quiera dirigirse a mí en euskera y yo eso lo agradezco porque poco a poco voy haciendo el oído, que es lo que necesitamos para garantizar un poco de seguridad con el idioma.
Zer izan da gehien kosta zaiguna? Ba, jente batzukin, inertziagatik, ba, bai beragatik ero neregatik, ba, aldau itxe gara erderara. No tengo tanto problema para entender, pero a la hora de expresarlo, mi mayor problema es que intento traducirlo todo literal desde el castellano y eso es un error. Pero de momento me cuesta mucho pensar en euskera. Lortzia zailaua itxen jatana da harreman zarretan ba, gaztelera, parian gaztelerara jotzen dauan bat dakatenian, zarritxan ba, errestasunik ikusten espadozu, ba, zu poliki-poliki ba, nolabait malgutzen jutezera, eta bueno, hori geixo kostatzen nahi jata. Zaiena niretzako izan da nire burua euskeraz ikustia, oza, euskeraz hitz egiten ikustia. Ze azkenean nire egunerakotasun ez dut asko erabiltzen, ez? Eta, bueno, ba, niretzako izan da reto bezalakoa euskeraz nire burua euskeraz ikustia. Izan aldugu esperientzia txarren bat 15 egunotan. Esperientzia negatiborik egitea esan ez dut eduki. Dana izan dana positiboa edo neutroa izan da. Bai ikusten duzu batzutan, ba txapa edo musukuakin, ba bat oma desdala komodo sentitzen egoera hortan, eta bueno, ez naiz ere egoera forzatzekoa, eta bueno, ba, saiatzen naiz beti gehiagorekin, baina bueno, biso komodoa ozela. Ez dut euki. Hombre, bada jendiak harritxu itxen da batzutan niri entzuten dian ian euskera zeiten. Baina, bueno. Konkretukoki batekin, aleginduenok hori eitzen, jarraitzen, baina ez dik jaramon egiten, orduan, ba, bueno. Egunero jarri aldugu txapa paparrean? Depende, ze arropadekin juten naizen. Ze atxikan txapiak, aportu itxen ditzu txamarra batzuk, orduan, noizian behin, joa txapia, eta beste noizian behin, musukua eramaten dut. Musukuekin erabili begara, eta gogunetan, ba, hau eramaten dut. Oindikan ez naiz asko kalera hartzen, ze azterketak da dena, baina klasera eta bai, eta txapa eraman dut, gainean. Bai, ni etxetikan irten biadoten ian, erosketak itxeko edo klasera juteko lagunekin egoteko, txapa bete erbaten dut paparren. Jertzia, no txamarra, no edo zen lekutan. Esto hace que la gente vea que tiene, aunque no sepas, tienes empeño e interés en aprenderlo y por lo menos comunicarte, aunque no lo aprendas y sepas hablarlo, dominarlo como yo, pero que te permita la comunicación dentro del idioma. Nik oso barrenatuta dakat, egunero euskeraz bizi naizela, azkenean jarrera bada eta bizitzeko era bada, eta txapianik erdi-erditxan eramaten dut, ba bueno, arro eta inungo bilurri gabe eta lotzari gabe, ez? Eta aurrekoak ikusten badau, ba hobeto. Da bera prestutasuna erakusten badau euskeraz hitzeko, ba hobeto ondio. Aurrekoan, ala oraingoan, jardun dugu erosoago. Iruitze jata garbi lehengo edizioa erretzago egin jatala. Segatik, ba erresa da, hobetzeko margen gehionak alako. Lehenengo euskaraldi hortan, azkenean, ba, bueno, hobetzeko nakasen puntu batzuk usteot hobetu nitxula edo zerbait hobetu alizan abala, eta ja hortik aurrerako margen gutxio ikusten du dagoela, eta bigarren euskaraldi hori, hau, horregatik bizkat, zailago egin jata gehiagorekin gehiagotan itxeko, itxia. Egoera desberdina dira. Lehenengo aldian, ba, jende gehiago biltze ginen kalian, harreman gehiago zauen, doinguan dago ostasuna, harremanak desberdina dira, da orduan, ba, bueno, arazoi bat ere ez, baina harreman gehiago dago oinguan lehenakun baino. En la anterior edición, sí que me interesé, pero me vi muy limitada porque no entendía nada, llevaba muy poco tiempo y no tenía... conexión ninguna, digamos, como para desenvolverme y quizás entender. Ahora, por ejemplo, me cuesta hablar, pero sí que entiendo. Ba, bigarrenean moldatu naiz pizkatu beto, naiz eta
lenguan ere, banekien euskeraz, bueno, ondo igual ez du jakingo, baina oine jende gehiokin itxeten dezakezula, eta errezago dala, lenguan baino. Bueno, desberdintasun hausixa izan da, aurten batez ere COVID-an egoeran gatikan, txetikan kanpora, normalean beti jende berakin egoten eizen ez, ez dote leuke aukerarikan jende desberdinak intratatzeko edo ba hori harremanak ukitzeko jende desberdinak, ze oindela bi urte gisa da kalera irten eta bizitza sozialare zabalagoa esan ez askoz ere elkarrekintza geixo izateko aukera neukala ez, baina aurten beti jende berakin egoten eizen ez, izan da batez ere desberdina. Ze azkenean nire inguruko jendeakin beti euskeraz itxen duten ez, ez dut igarri alderikan nire lengua egunerokotasunetikan euskaraldiko egunerokotasunera. Eta abenduaren lautik aurrera, zer? Ni pentsatzen dut bihotzian eramango dut beti euskera. Pues yo creo que sí me la voy a quedar, porque eso yo creo que hará, seguirá haciendo como que la gente te identifique a la hora de y así ir mejorando con el tiempo, porque al final un idioma no se aprende en tres días, es poco a poco. Intensitatea bajatzen jungo da, baina alegina ba berdina, lehen bezala. Euskera zein aldan geizen, aldan jente gehienekin. Azkenian, gusta bintzete, nire iburua ikustia euskera zitze egiten, gauz ez berdin bat da, ez da, ez, eta bueno, ba, intentzioa jarraitzea, oza, euskera ez asko, ez momentu guztietan, baina bai, hitz egitea alden momentutan, da hori bai. Ba, bueno, abendua lautikan aurrera nahiz eta txapa paparren ezeruan, nire jarrera jarraitzuko dago bizina izaten, oin arte izan den bezala, lehenengo hitza beti euskera zingo dut, eta hori jarraitzuko dut euskeraz bizitzen. Nik ariketa hau hartzen dut, hobetzeko ariketa bat bezala, eta gero hortik aurrera, hobetze hori, hau da, irabazi dugun hori, pertsona bakoitzakin, ez galtzia edo mantentzia da helburua, ez? Beti ere tensio puntu horrekin egunero adalako euskaraldia. Beste zerbait gehitu edo esan nahi? Que me parece muy buena idea y ejercicio a la vez de llevar esto a cabo para que no se llegue, incluso supongo que ese es el fin, el potenciar que no llegue a desaparecer el euskera como lengua, y me parece muy importante y de recalcar que no se impone, que se potencia, y eso es lo que te hace, en plan, en mi caso, ha sido lo que te ha hecho en plan, pues eso, el decir quiero aprenderlo, y muy poca gente te juzga por no saberlo. Al contrario, te intentan ayudar y sí que se alegran un montón si decides poner un poquito de interés. Simplemente con, ¿me puedes repetir eso y eso qué significa? Ya se ve que se agradece. Bueno, hau luzeako karrera bezala dala, ez? Hau ez dala 15 egunean bukatzen, hau da honek 15 egunak izenik kontzientzia hartzeko, baina gero jarraitu behar dugula egunero hor lanean. Belarri prest izan arren askotan nin izan naiz euskera zuzendu naizena pertsona bateri. Ez naiz hau biz izan eta edo belarri prest izan. Azkenean nik ere euskeraz hitz egiten bak idarako eta orduan zeba ez naiz zuzenduko ni ere euskeraz pertsona bateri. Lehenengo hitza euskeraz itzen dozunean askotan aurre iritzetxea euskagu eta pentsatzen dugu, bueno, nik euskeraz ingo jod, baina berak erderaz erantzungo dira edo ez du ondo hartuko, baina gero sorpresa pila bat hartzen duguz egunerokotasunean, ezautzen ez dugun jendeakin, azte geranean euskeraz, eta berak erantzuten dizunean, edo erantzun ezin badizu ere argitasun bat eta euskerarekiko prestutasun bat erakusten dabanean, eta esate dizunean, jo, ba, euskeria ematen diazu eta eskerrik asko, ez? Eta entitateek zelan bizi izan dute euskaraldia? Izan aldute eraginik Elgoibarren sortutako 419 ari guneek? Euskaraz lasai berba egiteko guneak izan dira? Aurten Danova Grumaian ikuste dut balorazioa oso positiboa itzen dugula aurtengo euskaraldiana, ez? Azkenian parte hartzia oso altua izan dela uste dugu, ba 144ak parte hartu dau, guztira 385 kide eduki dute edo hau edo belarri presteko rola,
eta guztira 32 arigune sortu dugu. Ariguneak izan dira bai espazio fisikotan sortu diran ariguneak eta baita bilerak be izan dira arigune. Zer da tema? Ba bueno, egixa da aurten egoera berezi baten aurrian gauzela, ez? Azkenean elkartze fisikoki ezin gara elkartu eta arigunietako espazio hoietan ba ezin gara bez elkarrekin egon, ez? Batez ere komunikazioak ba telelanan bitartez, e-mailez, telefonoz edo ba bideokonferentzia bitartez izan dira eta bai egin dugun atalde mailan izan da, ba erramienta hoietara egokitzeko, ba bai Ahobizi edo Belarri presteko aukerak ba martxan jarri, ez? Orduan bideotarako adibidez, ba fondo pantailako fonduak ipini dugu Ahobizi edo Belarri presteko rolaki nahi dabenak jartzeko voluntarioki eta emailetan ba berdina, ez? Pertsona bati emailez zuzentzen naizenean, ba ipintzen jako emailean, ba pertsona hori Ahobizi edo Belarri presdan eta horrekin janik badakit pertsona horri euskera zuzenduan naizen edo ez. Orduan bueno, ba gauzatxo hoiek sortu ditugu egoera berri honekin, ba bueno, ba bintzat euskaraldia aktibo egoteko, ez? Yo creo que ha funcionado. Ha funcionado. La cuestión es que no funcione solo estos días, que es euskaraldia. Que siga un poco, pues que se mantenga y que sea pues algo habitual, algo cotidiano. Eta ongi etorri ematen dugu, non, arratsaldeon, eta ja horren araberan badakigu nola erantzungo digun, eta gero ba guk jarraitzen dugu berarekin hitz egiten. Bigarren aldiz igual erantzuten badigu erderaz guk igual berriro esaten diogu, ba gular diona dago eta igual berriro hasten da euskeraz, eta orduan ba alegintzen gera elkarrizketa guztia euskeraz bukatzen. La chapa, el cartel que está en la puerta, pues al final yo creo que todas esas cosas sí que hace que la gente se dé cuenta que se puede convivir así, uno en castellano, otro en euskera. Ez dugu eduki holan esperientzia txarrikan, eta esaten dizuten bezala, sarreran ikusten badegu ja erantzuna erderaz dela, ba guk erderaz jarraitzen dugu. Yo entiendo bastante bien, entonces entender y hacerlo en castellano a mí no me cuesta nada. Pero yo creo que la gente cuando empiezas en un idioma, el contestar en otro, eso es lo difícil. Eso sí que tiene que costar, vamos. Eso que ikusten badezu, ya bi aldiz euskeraz hitz egiten, berak erderaz erantzuten dizula, ba, orduan erderaz jarraitzen dugu. Bueno, ba, nere kasuan, aldi honetan bi pertsonan askan identifikauta, ba, bueno, ohiturak aldatzeko eurekin, edo hizkuntza ohiturak aldatzeko, eta batekin beti erderaz itxen eban, eta aldi honetan, ba bueno, pausua eman dut, eta saiatzen nabil, eta bere partetikan ere bai, ba oso ondo atera dugu ariketia aurrera oindiokan, itxeko dakagu, baina oso ondo urten da. Eta bestiakin, aldiz, ba bueno, sarreratxo bat inion, esan nion, euskara aldizan gaude, ezian ezetzik esan, eta aurrera ineban euskeraz, osake, primeran. El cartel va a seguir fuera, ¿vale? Y la chapa, pues bueno, pues me la pondré, pues, cambiamos mucho de pijama, a veces se me olvida ponerlo y todo, pero la intención ahí va a quedar y nosotros aquí lo vamos a mantener. Bueno, ya lo hacíamos antes, pero entre nosotros. Luego la gente de fuera, pues un poco como vea, pero aquí lo vamos a seguir intentando. No, aleginduko gera horrela jarraitzen, eta hori goizia sartzen egunon, eta denok aberre euskeraz mantentzen dugun denak elkarrizketa barruan ere gure lantokian, hori da. En ocasiones, cuando consigo hacer una consulta íntegra en euskera, sin tener que usar el castellano, pues acabo la consulta cuando salen o cuando cuelgo el teléfono, digo, jo, coño, qué bien. Danobat grupentzat euskara aldixa zehose puntuala da, baina esan biharra dau, 20 urte baino gehixago daramagula euskara planak aurrera eruaten, eta benduan lautikan aurrera ere lanian jarraitzuko. Hemen institutuan hasi ginenean euskara aldiari buruz eta arigunen gai honi buruz, ba, bueno, ikusi genduna zan, guk institutuan, institutua bera arigune handi badala. Arazo, ikusten dut arazo momentuan da, erabilerarena, eta hor, ia ikaslerekin daukagu arazoa, eta bueno, eta Elgoibarko arazo berdina eta gizartean dagoen arazoa, ez? Ba hori, nahiz eta danak jakin euskeraz, eta izatez danak dakite euskeraz, baina gero, ba hori, erdal munduak askotan jaten gaitxu edo jaten dituzte bat ez ikasleak, eta orduan ba, beti gaude pixkator erabilera horren inguruan, ez? Erabilera hori bultzatzen, erabilera hori sustatzen, eta horrela da. Eta bueno, euskaraldiarekin ere ohitura batzuk aldatzen dian, ba erabilera hori gehitzeko. Danok nahi genuela pixka bat euskara bultzatzea, ez? Ta nola gela honetan bakixinak euskara soitziteun, ba esan genuen ba zeba, ez? Ta nik uste ideia ona zela arigunea, arigune bezala ematea gela, ba pixka bat hori, ba esan duten bezala euskara bultzatzeko ta.
Nik adiestakat ohitura batzuekin erderaz hitz egiteko, eta nahizta hau arigonia izen, ba ez dela igarri aldaketarik pertsona horiekin. Osa, jarraitzuet lehen bezala erderaz hitz egiten. Igual zaiau gera, baina... Normal jarraitu dela. Batzu, beti ezela... Igual, zoze zaiau dia euskara hitz egiten, ez dakit, baina... Betikoak, beti euskara hitz egiten duena, euskara hitz egiten segidu dugu, baina bestiak, batzuk tarteka erderaz, batzuk beste atzukin erderaz, eta beti bezala, nik ez dut aldaketa handi ikusi. Nik nire kuadriakin ba, normalian erderaz egite dugu, baina gero ba, beste batzukin, ba, nola bere familiakin da euskara zitzen daben etzian da hori. Ba, beraiekin bai irtetzen zaiala ba, euskara zitia. Da nire familiakin bere gaztera zaite dut. Da gero nahi egatzeakoan kontrolau nintzen, ke gazte pio bat da holan, ba, euskara zitzen zutera berroa da. Da hori ba izan zen, ezakit, kuriosua edo. Ze ohitutan hau ermun bizitzea da hor ba, erdera zitzia berba, da gero nahi egatzean da ba, leku guztizetan horaz dala jakitia ba, interesgarria iruditu zitzaidan. Ba, nik adibidez notu hau eta urten Elgoibarra etorri nahi zenien, ba, osa, nik azpeitin beti nire kuadarriakukin, nire familiekin, osa, ni beti euskera zitet, eta igual ba, Elgoibarren ba, gelakide batzukin da ba, ohituriak ebe erdera ziteko. Eta orduan ba, alde hortatik nota dut ba, euskerie ba, hemen adibidez ba, ez dara hainbeste lantzen bezala. Bueno, Azpeiti baita ere ba, euskera ba, gehien hitzeitan herria alako. Baina pues, hori ba, nota dut hemen ba, gelakide batzukin, ba, eta ero euskar aldien ba, ez dut aldaketa hundi nota dugu egitea esan da. Zago egerala euskeraz gehiago hitz egiten, kuadrillan eta hori. Eta ez izatea bakarrik amabost egunetako zehose, izen bila dela urte osoa, nola. Amaitu da ariketa. Egin dugu, baina egiten jarraitu behar dugu bihartik aurrera. Gehiago egiten. Txaparen laguntzarik gabe behar bada. Ez dakigu arigune ikurrak hormetatik kenduko ditugun ala ez. Dakiguna da, Euskaraldiaren makulurik gabe egin beharko dugula aurrera. Amaitu da ariketa. Euskaraldiak egiten duguna baino gehiago egin dezakegula erakutsi digu. Eta horrek, besteak beste, energia eta konfiantza emango dizkigu abenduaren bostetik aurrera gehiago egiteko. Gorde du maitasuna, amazana naiteke, nafarra bertxaluna. Eta dune pasaban, eta elkatu bera, eta legea lehe, ikastore sorrera, eta mentera.